Azteko, eskerrak emon gure deutzu eguz, kinuri babesa emoten urbiluzarien guztieri eta prozesu luzonetan modu betera do bestera alkartasuna ekutzi dozuen gaztetxe, eragile eta norbanako guztieri. Esan posible izango urte guzti egin ostean, burruken segidutea aukin dugun babesa sentidoko espagenun. Maitasunez, gogoz, eztabaidaz, nekez, ilusiños, autogestiños, esakintasunez, amorruz, poses, pildurrez, pazientziz, sensibilidades eta emozioz betetako abar luze batek sortzean daure gaztetxe bat. Eta gaur, emozio guztuen ni batzean jakuz, Sabadell bankuek herritek eta herrientzako itean espazio hau kendu gure dauzkunean. Azken 10 urteatan, argi paraude, posible dela botere espekulatzeleratik eta kapitalaren logiketatik herrientzako espazioak eraikitea, antolakuntza, politizazio eta kulturari leku emoten, beti herrien barri izanak kontuen aukiende. Bide horretan, ezin dugu aipatu barikitzi, azken asteotan, arraiteko zeranta rasista egiten dabilen lana. Lemoako udalak agarreko auzotarren kontra erakutsi dauen arduragabekerie eta arrazakeria instituzionalen aurrean, arraiteko hainbat herritar antolatu eta argi aurre indotzie alkarlanean egora horreri. Pertsona honin eskubideak eta baldintza honak bermatutea eskatuz. Adi egon urrungo asteatako barrieri. Danen ardura da, herritarron bizi baldintza duenek lortutako burruke egitea. Azken urteotan, agerikoa bihurtu de egiturazko krisi kapitalista baten aurrean gauzela. Eta ondorioz, sistemeari beharrezkoa jako zapalkuntza formak barriek garatu eta bestelako bizi eredu eta antolatu den dugun, espazio eta proiektuen kontra egitea. Holan bakarrik aitu alda, okupazioaren kontra abiatu daurien kriminalizazio prozesue. Guk, klaru eta ozen dinogu, etxe bizitzagaz, lurraren ustiapenagaz, edo baliabide publikoakaz espekuletan daurien horien jabetzak, okupau eta kolektibizatzea ez dela delitue. Auzo eta herrietako langileon interes kolektiboen aldeko resistentzia ekintza baizik. Hemetik, alkartasune Euskal Herrien arriskuen dauzen gaztetxe guztieri eta bezarkada merezibet Donostiko Aldezarreko guardetzea gaztetxeari. Gure egun bardinean epaituek izin zirean, tabarri honak aukin arren gure moduen burruken segiduten daurie. Epaiketan barri honak jaso gino zen arren, ondino be arriskuen segitan dugu, eta herriek kinu behar dauela argi itzi dugu. Elkartasune antolatutea eta okupazioan kontrako oldarraldien aurrean tinko segidutea beharrezkoa da gaztetxeak bizirik segiduteko. Gora okupazioa! Gora! Gora gaztetxeak! Gora! Eta gora kinu! Gora!